Margolaria bidaia bat da. Bidaia bat, bidaia geografiko bat, artistaren bizitza, artistaren sorkuntza prozesuan zehar. Da bidaia bat erakusten duena A aldea, ez? Artistaren bizitzaren A aldea, fokuen azpikoa eta holtza gainekoa. Baina baita ere erakusten duena B alde hori, ez duguna ikusten normalean. Esenatokitik kanpo kontzertuaren ostean, etxera iristean, erakusketa bat amaitzen denean, edozein artistak bizi behar dituen 24 ordu horien kontaketa bat ere bada. Den artistek ere gu bezala 24 ordu bizi behar baitituzte. Eta bueno, ba, zinemaldian aurkeztuko dugu dokumentala. Berriak parte hartu du dokumentalean, Maluta Filmsekin batera, eta ba, osatu dugun lantaldearekin batera. Eta hori, ba, animatu zinemaldira gerturatzera, eta gero, bueno, aukera dagoenean pelikula ikustera. Esango diguzue.